Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Bakaixo lagunok, arkeologia ez da zulo batzuk egin gauzak hartu eta gero museoan bilduta erakusgai geratu daitezen, hori ere bai, baina batzutan lurrazpitik atatzen ditugun gauza horiek, ikuspegiare aldatzen digute, edo aldatu aldigute, eta kasu honetan, arkeologen berrikuntza aurkikuntza berri biri buruz hitz egingo dugu, eta zehazki nola, objektu bi horiek aldarazi duten arteaz dugun ikuspegia, edo zehazki esan da, artearen astapenaz. Bai. Eta azkenen ere gure buruaz dakagoen ikuspegia ere bai, ez? Bai, eta esan duzuzuk, bi aurkikuntza izan direla, eta aurkikuntza berriena, kronologikoki zarragoa bada ere, oindala aste gutxi batzuk izan zen albistea, eta albistea izan zen orain arteko margolanik zaharrena edo topatu dutela, Labar artearen adibiderik zaharrena, eta zehazki topatu dute Sulawesi uhartean, hori egungo Indonesian dago, eta Liang Metanduno izeneko kobazuloan. Eta datazioen arabera, duela 77.008 urte izan zen ura. Eta gizaki batek, haua pigmentu gorriz bete, eskua horman jarri eta putz egin zuen. Eta hala, orain arte zautzen dugun margolanik zaharrena sortu zuen, esan bezala, ez, negatiboan. Bai. Eta esan behar da, arkeologoek aurkikuntza hori baino lehen, ustezko margolari zaharrena beste bazela, Espainian topatutakoa, Kazeresen, zehazki, Maltravieso izeneko kobazuloan, eta esku horrek 76.700 urte zituela esan zuten, azterketek, baina egia da, hainbat adituk zelantzan jarri dutela datazio hori, fidagarri etzate zutelako jotzen, baina margolan horren adina egiaztatuko balitzere, datazioa ontzat joko balitzere, ikusten dugu Sulawesiko esku berri honek, berri, aurkikuntza da berria. Hori, Sulawesiko eskuak, esku hau garaiberetsukoa dela, eta pixka bat zarragoa ere bai, ez? Pixka bat, 1000 urte. Hori da. Zer da hori. Baina, hori da. 1000 urteko tarte hortan. Kontua da, garbi dagoena da, azkenean eskua izan dela gizakiak erabili duen lehen txantiloia, ez? Nola baita esateko. I'm high, but I'm grounded. I'm sane, but I'm overwhelmed. I'm lost, but I'm hopeful, baby. And what it all comes down to is that everything's gonna be fine, fine, fine. 'Cause I've got one hand in my pocket and the other one is giving a high five. Oso polita. Bai. Kontua da, aurkikuntza hau honen berri eman dute Nature edo Nature adizkarian, eta aurkikuntza honek batetik inguru haietako giza migrazioen kronologia jartzen du zalantzan, eta ez baian, ze duela gutxi arte, Homo sapiensa gaur egungo Australiara eta Ginea Berrira duela 50.000 urte inguru iritsi zela uste zen, eta baina kontuan hartu behar da, gai hartan, eremu hartako uarte gehienak, ez? Sahul izeneko masa kontinentala osatzen zutela, ze azkenean gogoratu behar dugu, gai hortan izotzaroan gaudela, horrek esan nahi du itxas maila asko jetxi zela, eta orduan uarte horiek ez zirela uarte, ez? Kontinente bakar batean lotura zaudela. Eta egia da, azken urteetan data hori atzeratzen duen hipotesia, gero eta ez, gero eta indarra handiago hartzen joan dela, eta esku honen aurkikuntzak horren alde egin du, ez? Esku horren aurkikuntzak horrek bakarrik ez du hori demostratzen, baina bai hipotesi hori indartzen duela, ez? Margolan hori egintzen garaian, gure kontinentea oso hartuta zeukala pentsatzea logikoa da, ez?
eta horrek esan nahi du, gutxienez 15.000 urte lehenago iritsi zirela Australiara, gaurko Australiara. Eta hori, aldatzen du, baina batez ere beste aldaketa nabarmen bat dakar, bereziki artearen sorrerari daukionez, Eta artearen sorrerari buruz ziten egunean, esan nahi dugu ere, pentsamendu simboliko eta abstraktuaren, astapen eta zegeala, Eta hortan eragina izan du, batez ere, eta gaina kontuan hartu behar da, artistaura etzela eskuaren negatiboa markotzera mugatu, hau da. Espraia bota zuen, esprai moduan bota zuen, eta ondoren ukitu batzuk egin zizkion, eta atzak intzituen zorroztu, eta horrela animalia baten atzaparitxura eman zion. Bai. Eman zion beri ukitua. Hori da, azkenean horrek esan nahi du, sormenezko transformaziorako gaitasuna zeukatela gizaki haiek, Eta egia da, aldatzen duela, luzaroan uste izan dugulako labararteak Europako hego-mendebaldean, bat-batean egin zuela estanda, moduko bat. Eta Australiako Griffith Unibertsitateko ikerlari batek, Adam Brume izeneko ikerlari batek, horla azaltzen du hori, Unibertsitatean ikasten ari nintzen garaian, 1980ko hamarkadan, hori irakasten ziguten. Gizakion estanda sortzailea Europako zati txiki baten gertatu zen. Baina orain Indonesian gizaki modernoaren jarreraren zantzuak topatu ditugu, arte narratiboa barne, eta horrek zaila egiten du argudio eurozentriko horri eustea. Kasualitatea. Bai. Hori, azalpen hori nik ere eman ezaken, lehenengo zatia bintzatzen, nik ere 80ko hamarkadan egin dituen ikasketak, egia da, hori ikasi degula, eta ikuspegi eurozentrikoa aipatzen du berak, baina nik egitu gonioke ikuspegi euskozentrikoa. Zer, labarra artearen mapa hartzen baduzu, hor gaudegu. Bai, sormenezko lurrikara horren epizentroan, hor gaudegu, iparraldean Lasko daukazu, hegoaldean adibidez Maltravieso, aipatu duguna, mendebaldean izango izateke Altamira, eta hor erdian, Ekain, Altxerri, Satibamine, beraz, ez gara artearen epizentroa. Ez da Txilborra, Ez. Ze pena. Baina horrek ere ez du esan nahi epizentro hori Euskal Herritik Indonesiara mugitu denik. Hau da, etzen bapatean ez sortu Europan, ez da Indonesian Asian ere ez. Ze artea, eta beraz pentsamendu simbolikoa esan dugun bezala, hori, ez ziren bapatean sortu, pixkanaka sortu zen, eta lehen zatzuak ez ditugu Europan ebasia aurkituko, Afrikan baizik. Make some noise. The money can trap the house, I trap the Fulani, trap the Booyah, trap the Zulu, trap me live in the house, me live in the tree, elitist stick and get your shop, no smoke, no sim, no take no cup, or me takes a glass of juice. Hello Africa, tell me how you doing. Hello motherland, tell me how you doing. Hello Africa, tell me how you doing. Hello motherland, tell me how you doing. Manon hasiko zen ba. Hori da, ez? Eta gainera, Afrikako hainbat azternet egiten, adibidez, Ego Afrikako Bomblos, kobazuloan, topatu izan dituzte, duela 70.000, eta 1.000 urte arteko grabatuak, eta marka abstraktu batzuk, ez? Oraindikan ez dira margolan, ez? Edo artelan zat konsideratu, baina bai, azkenean horiek pentsamendu simbolikoaren lehen aztarnak izango lirateke, ez? Eta horrek esan nahi du, giza espeziarekin batera, ez? Afrikan sortu eta gero zabalduko zirela, bai Europan, Asian eta mundu osoan. Ezin dutelako ukatu, gizaki Afrikatik datorrela. Bai. Bestela hori ere, seguro Gipuzkoan sortuta izango zala. Hori da, ezin dute ukatu, baina bai Afrikatik pixkat egin gabe, ez? Ondo, bai, hori da. Ondo egin gabe atera zela. Kulturarekin lotutako guztia hori ja bai. Hori ja Europa ezagutzen omen dugun hortan. Bai. Lehenengo berria aipatu dugu, lehenengo albistea, ez? Eta orain bigarrenari ekingo diogu, ez? Duela hilabete batzuk izan zen, eman zuten albistea, eta izan zen aurpegirik zaharrena
topatu zutela, egungo Turkian, zehazki Karajantepe aztarnategian, eta toki horretan duela 12.000 bat urte edo gizakiek arrizko zutabe baten goikoaldean moduko bat zizekatu zuten eta modu hortan harriak hartu zuen nolabait ere gizarpegiaren tankera. Topatzu duzu argazkia ez da aurpegi oso eskematikoa, oso minimalista dela esan daiteke. Badaka bere... Baina bai, ikusten da, ez, aurpegi badela. Bai. Eta beraz, giza aurpegiaren irudikapen zaharrena da, Tas Tepeler proiektuko arkeologoek aurkitu berri duten hau. Aurretik giza irudiak giza irudiak bazeuden, labarra artean ikusten dira, baina oso eskematikoak eta abstraktuak ziren, ez? Ez daugarri individualik eta aurpegirik gabeak, azkenean urkatu jokoan, ez? Nola osatzen dugun gizaki bat, lau makiltxo eta borobil batekin. Baina arku batekin. Hori da. Edo eskiekin, aipatu genuen, Lillehammerreko joko olimpikoi buruzko... Lantza batekin. Hori da. Kirolean beti. Bai. Eta aldiz, beste animalia espezie batzuk, ez, naturalismo handiz eta xetausuna handiz eta, ez, realismo anatomiko handiarekin irudikatzen zituzten, ikusi besterik ez dago, ezagit, epatu gula ekaineko hartzak edo zaldiak edo, ez. Eta gainera ikusi dugu Sulawesiko eskuaren kasuan, artistari ez zitzaiola interesatzen giza eskua irudikatzea berez, ez? Ze, atzak modifikatu zituen, animalia baten atzaparitxura emateko, beraz, hori ere ezin dugu esan, ez? Gizaki baten eskua irudikatu zuten ikan, ez? Horrez nahi du, 50.000 urte baino gehiagotan, gizakiek animaliak xetasun handiz irudikatzea erabaki zutela, baina duela 12.000 urte inguru, hasi zirela gizakien aurpegiak irudikatzen. Aurkikuntza hortan parte hartu duen arkeologotako bat, Zeren Kabuku izenekoa, beritzetan komunitate horien konplexutasuna artistikoa adierazten du, ez? Esku horrek, ikerlariek uste dutelako zutabe horretan zizilkatutakoa etzela salbuespena izan, hau da, ez dela kasu bakarra. Oain arte topatu den kasu bakarra, bai, inguru hortan mintzat, baina kontua da, inguru hartako arearrian zizilkatu zutela, ez? Arpegi hori, eta arearri hori neko biguna, eta oso errex zizilkatzen da, baina oso errex igatzen da ere, bai. Eta inguru horietan, olako zutabe asko, antzeko zutabe asko topatu dituzte, aurpegiri gabe, baina litekena da, hori. Denbor bere lana egin izana. Hori da. Edo litekena da, oraindikan, zirela gehiago aurkitu, eta etorkizunean gehiago aurkituko direla, ez? Baina bestetik, badago beste datu bat, printzipio zelantzan jarri beharko genukena, ikusiko zergatik, eta da 2017an Golango gainetan, Israelek okupatutako Golango gainetan, zehazki Siriaren aldean, ez? Siria okupatuan beraz, garai beretsuko edo antzeko ezaugarria dituen beste aurpegi bat ere topatu zutela, eta hori Karajantepetik 1.000 kilometro ingurura dago, horrek esan nahi du, ez? Distantzia hundian ere, antzeko zehaz egin zutela. Esan dugu, Israeleko arkeologoek topatzen dutena, zelantzan jarri behar dugu, ez? Gazari buruzko podcasten ere adierazi genuen, ez? Bai. Nola desitxuratzen, ez? Deskontekstualizatzen dituzten, ez? Topatutako gauzak eta. Baina zorionez, kasuntan, aurkikuntza hartan nazioarteko hainbat arkeologok ere parte hartu zuten, beste Cambridge edo Connecticuteko unibertsitateko adituek, horrek zilegitasun pixka bat ematen dio, ez? Baino, egia da, orain Karanjantepeko estatua aurkitu dutenean,
aurkikuntza hartan parte hartu zuen arkeologoetako batek, Connecticuteko Unibertsitateko Natalie Munrock, hori ikusi zuenean, eskubarkatu aurpegi berri hau ikusi zuenean, pentsatu omen zuen, aurpegi hau ezaguna egite zait. Ezaguna, Bai, egiten zaion. Ze egia da, Sirian topadutako aurpegi horrek antza handia daukala. Ezaugarri oso antzekoa dauzkatela, itxura, begiak eta sudurra markatuta. Bai, eta bai, oso minimalistak ere, esan dugun bezala, oso eskematikoak. Eta azkenean bi aurkikuntza horiek egiten dutena da, nolabait ere, batak besteari zilegitasuna ematen diote. Batetik israeldarrek topatutako hori, balioztatzen dute nolabait ere. Eta bestetik, estatua hori edo, berriki aurkitu duten hori, bakarra etzela, esan nahi du. Azkenean hori etzela kasu isolatua izan, eta lehen esan dugun zeren kabukuk epatutako konplexutasuna gainera arteaz aratago dijoala, Berak esaten duenez, oroar mundura uste baino askoz konplexuagoa zela konturatzen ari gara. Eta orduan kontura hartu behar da, gaudela neolitoren astapenetan, duela 12.000 urte, Hau da, abeltzaintza eta nekazaritza garatzen, hasten ari zirela, eta horrez nahi du, gizakiak ordura arte gizakia ingurura egokitzen hasi zen, Ja, hasi ginen gure ingurua moldatzen. Hori da, ingurua gizakiari egokitzen hasi ginen. Eta arpegi horrek azkenean asko esaten du komunitate horien pentsamendu simboliko eta kontzeptu abstraktuei buruz, eta bereziki gizakiak bere buruaz zuen kontzeptuari buruz, Induskita horren buruaren hitzetan, Nekmi Karulen hitzetan, sedentarizazioaren ondoren lehen giza estatuak sortu zituzten. Lehenik animaliekin batera eta aurrerago irudi independente modura. Horrek iradokitzen du gizakiak bere burua unibertsoaren erdialdean kokatzen hasi zela. Alegia, hasi ginela gure txilborrari begira jartzen, eta beto esan da, begira jartzen seguro jaio gienetik aritu ginela, baina konpartitzen bai, Hori da. Kaztari turkiar batek, buraka batek, beste modu batea interpretatu du hori bazuk esan bezala, eta esaten du aurpegiak gure arbasoen egoa uzten dula agerian. Eta esan behar dago ere, azkenean, pentsamendu simbolikoa zitzaiten dugunean, eta artearen garapenaz ere, horrekin batera espirituatasuna garatzen dela, hau da, erlijioak, sortzen hasten direla. Eta, hori, egoaren, puzte hori, erlijioetan ere oso garbi ikusten dela. Historia aurrean, azkenean naturako elementuak eta animaliak, jotzen genituen jainkotzat edo, Eta, adibidez, antzinako Egipton ja ikusten hasten da, oraindikan naturako elementu eta animalia horiek irauten dutela, ra adibidez, eguzki jainkoa da, baina gizakiak ere jainkotzen hasten direla, eta ja nolabaiteko jainko hibridoak sortzen hasten direla, Anubisek adibidez, txakalburua eta giza gorputza dauka, mitologia greko erromatarrean gero, badaude oraindikan elementuren bat geratzen da, zentauroak, adibidez. Baina jainkosak gizakiak dira, eta ja monoteismoak, gizakia du jainkotzat, eta gainera gizonezkoa. Kasualitatea. Bai. Eta bizarduna, Hori da, bai. Eta jake aipatu duzun, kristatasuna, da horren adibide garbiena, jainkoak bere irudira egin omen gintuelako. Alegia, jainkoak gure irudira asmatu ditugula, Hain jainko, eta gero kopia bat ditugu. Hori da, neolitotik aurrera bintzat, hori egin dugu, Eta hori, azkenean historia aurrera eta historia bere izan dituena, idazketa omen da, edo hori izaten da, Baina nik uste dut lehenago ere
ez, neolitoko artista horiek hasi zirela idazten, ezakit historia bera, baino bai antropozentrismoaren historia. Bai, eta hor jarraitzen dugu, ez? Maila batean, gure guru edo txilborrari begira. Hori da. Munduko zati batzutan gehiago. Eta oso ondo dijoak ikusten dugun, albistetan ikusten dugun bezala. Nabarmen. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.